Minutu batea. Batean oso agertu zen. Txurito bat jan nahi du. Jango zaitu. Eta txerritoa eskapatu zen. Baina ez zen ez Mercedes. Ez Mercedes. Txerritoa eskapatu zen. Txerritxo txuritoarian zen Bernaiaren gana. Anaia, zer egiten duzu? Etxe behar nago egiten. Etxe honetan ez zego zer gertatuko. Baina txorreri etorri zen. Orain bitxarritxo jan nahi ditu. Azkar etxea sartuko gara. Eta otsoa hasi zen putz egiten, eta etxea botatuko. Olo! Bi anai joan ziren anai handiaren gana. Baina zer egiten duzu hemen? Erreka egon behar zinete. Baina otsoa berri agertu zen. Zabaldu atea, mesedez, bestela osako du! Eta otsoak putz egin zuen, baina ez zuen lurrera bota. Eta orain zer egingo du? Atzo gozen naiz! Anai handiak esan zien otsoari. Tortilla egin dut, ematen baizu zatitxo bat utziko diguzuaketan. Tortilla horrek dauka kipula? Ez, dauka kipulari. Pues ordu bapa, ¿qué hemos